Bueno, bideoetan ikusiko duzen egiten den 11-12 urtetako geometriako azterketaren lehenengo ariketa. Berton emoten dizkigute puntu bat, zuzen bat eta plano bat. Eta lehenengo atalean eskatzen digute puntua eta zuzena barnean hartzen duen beste plano baten ekuazioa. Beraz, ez naztateko planoa hori kenduko dugu eta ez dugu behar, bale? Orduan, marrazken agertzen dena daukagu zuzena eta puntua. Eta eskatzen digute plano hau, biak barne hartzen duena. Gogoratu plano baten ekuazioa idazteko behar ditugu planoan dagoen puntu bat, eta kasu honetan bi aldugu zuki, bat emon daia zuzenean eta beste bat bertotik atarata, beraz edozein aldugu hartu, adibidez. Eta behar ditugu planoan dauzen bi norabide desberdin, paraleloak ez diren bi norabide, edo planorekiko perpendikularra da norabide bat. Kasu honetan, elementu guztiak barne daudenez, saiatuko gara planoaren barruan dauzen bi norabide desberdin ataratzen. Zeintzuk aldira izan? Bata, R-ren norabide vektorea, U vektore hau, bertotik atara bere izango duguna, eta R-ren puntu batekin A eta P puntua lotzen duen vektorea ere, A ez dagoenez espero dugu, ez egotea R barruan, norabidea desberdin izango da, ez da izango paraleloa, eta orduan AP vektorea eta U vektorea baliogarriak izango dira planoaren ekuazioa ataratzeko. Bale? Orduan, zein behar dugu lehenengo? Lehenengo izango da R zuzena parametrotan idatzi. Bale? Horretarako zeingo dugu? Bitugu bi aukera. Bale? Lehenengo aukera zein da? Topatea vektorea lehenengo eta topatea puntua solte. Bale? Kasu honetan, hau da, metodo hau da beti baliogarria dana, edo beti urtengo zaizuena. Eta da, plano bi hauen vektore karakteristikoak hartuta, bat 0 eta 0 bat, bidekora vektoriala eginez lortzen dugu norabide vektorea. Eta gero duten dau, bat, minus bat. Gogoratu hau kalkula egiterakoan J, bere lekua negatiboa denez, minus batekin doia aurretik, bale? Ez da hemen minus horrezia emoten, baina bueno, zazpintza minus hori amengoa dola. Eta urreten dau, bat minus bat. P puntua, zeran lortu bertotik puntu bat? Puntua beti lortzen dira balioak emonez. Nik pentsagot, iari balioa 0 emon, eta orduan zuzena atatzen da isa bidala eta zeta iru. Beraz, puntua izango da, bi 0 iru. Vale? Hau da, modu bat. Ataratzeko vektorea eta puntua. Zuri dira behar genituen datuak. Bigarren bidea, zein da? Behiratu. Hemen. Isa, ia edo zetari, bateri, T izena emon. Kasu honetan, I bietan dagoenez, eta ez dago besterik, oso errez geratzen da, iri T deituta, geratzen da, isa geite berdin bi, beraz isa berdin bi kente, I berdin T geratzen da, eta zeta izango da, iru kente. Beraz, hau da, zuzena parametrikotan idatzita, eta bertutik ataratzen dugu puntua, bi 0 iru, eta minus bat, minus bat. Esango duzu, vektorea desberdina da, ez? Aurrekoan bat, minus bat, eta minus bat, minus bat. Bueno, sinus kontrakoa direnez, proportzionala direnez, baliogarria dira bata zein bestea. Ze hemen, determinante honetan, trukatzen baditugu lerro biak, hemengo ikurrak aldatuko ziren. Beraz, ez berdurtu horrezea etxik. Biak baliogarria dira. Bueno, orduan, ditugunean, U vektorea eta P puntua, zein behar dugu? AP vektorea kalkulatu. AP vektorea izango da pekena, izango da bi ken bi 0, iru. Digo, 0 ken bat minus bat, eta iru ken minus bat, lau. Orduan dakogu. AP vektorea, P puntua, edo A puntua, eta U vektorea, edo amengo, U vektorea, berdin da, nik deitu dutez desberdin, emaitza desberdina zielako, baina baliogarria da bai V, zein U parkatu. Orduan, zein da plano baten ekuazioa?
puntu bat eta bi vektore ezagutzen ditugunean, edo bi vektore, vale? Ba, izango da, x ken puntua, y ken puntua, z ken puntua, beraz, izaken bi, y ken bat, z gehi bat, u vektorea, bat, minus bat, bat, edo minus bat, bat, minus bat, nahi duzuena, eta gero AP vektorea, 0, minus bat, lau. Bueno, bi hauek trukatu aldira gertu, Ez dago arazorik. Berdin 0, ez ahaztu hau. Vale? Ez ahaztu. Ze, hemen ez pausi pintzen berdin 0. Ipen duzu bardin, garatzen duzu, eta duzu pintzen berdin 0, ez pausi pintzen berdin 0, ez dago idatzita plano baten ekuazioa. Vale? Hau funtsezkoa da. Garatzen dugu, gogoratu, hau ametik garatzerakoan lekua negatibo denez, aurrian minus bat egon behar dara, horrezetik hemen da minus lau, eta gero ja garatuta hau, geratzen da hauze. Beste hau erabiltzen badugu, hemen izango zen, minus gehi ken. Beraz, lehenengo atala egin daukagu. Bigarren atalian, eskatzen digute. Eta hauze nahiko tipikoa da, zuzen bat, puntu batetik igarroko dana, a puntutik igarrotzen dana, eta dana honekin perpendikularra eta honekin paraleloa. Vale? Bueno, puntua daukagunez, falta zaiguna da bakarrik norabide vektorea. Orduan, hemen ditugu honen norabide vektorea lehendik atarata, bat, minus bat, bat, edo minus bat, bat, minus bat, nahi duzuena. Eta honen vektore karakteristikoa, bat, bat, bi. Orduan, zuzena bada honekiko perpendikularra eta honekiko paraleloa, zuzenaren norabide vektorea izan behar da. Honen vektorearekiko perpendikularra, honekin perpendikularra, eta gero, planoarekiko paralelo bada, honekiko perpendikularra izan bida. Hau da ulertu behar dana, Hau ulertzen dugunean listo dago. Hau da, R-rekiko perpendikularra bada, bere vektoreekiko perpendikularra izan behar da, eskatzen diguten zuzenaren norabide vektorea. Eta vektore hori eskatzen digutena, honekin zuzena paralelo bada, vektorea ere paraleloa da planoarekiko, beraz bere vektore karakteristikoarekiko perpendikularra. Vale? Orduan, eskatzen diguten vektorea izan behar da perpendikularra urekiko eta perpendikularra n-erekiko. Vale? Orduan, zelan kalkulatzen dugu vektore bat beste biekiko perpendikularra dana? Ba, aukera bat da beste bi hoien biderkadura vektoriala. Bai? Bat, minus bat, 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 bi. Vektore hau da perpendikularra honekiko eta honekiko. Beraz, da paraleloa honekiko eta perpendikularra honekiko. Vale? Bueno, kalkulatuko dugu eta amaituko dugu ariketa. Garatzen badugu lehenengo lerrotik, geratzen da minus iru, minus bi ken bat, minus iru i, ken bi ken bat bat, ken bat j, eta gehi bat, gehi bat bi, gehi bika. Puntua a denez eta vektorea idazten badugu holanik minus iru, minus bat, bi denez, hau da v, vale? Ba, eskatzen diguten zuzenaren ekuazioa izango da, parametrikotan, isa berdin bi arena ken irute, i berdin bat ken t, zeta berdin minus bat gehi bite. Hau izaten da, eskatzen diguten zuzena.